Bueno, etzi urtarrian 23an urtero aurreskolak partzuergoak ospaketan dagoen batzar nagusia ospatuko da. Eta batzar nagusi hortara begira aurreskolak partzuergo gaukide garen EH Bilduko udal ordezkarixok bertara eramango duen iritzia herritarrekin konparti gura beke. Azteko gure aitortza eta rekonozimendua aurreskolak partzuergoari. Gure herrian eta jendartian bete duen funtzioa oso garrantzitsua izan da. Landagunetan adibidez, herri txikiak bizi irauteko. Aurrak eta familia gazteak herrietan geratzeaz gain herrietan bizi ahal izateko. Familia eta lanmundua uztartzen laguntzeko eta emakumeen emantzipazioan laguntzeko ere. Eta batik bat, aurrak erdigunean kokatzen dituen hezkuntza proiektua izateagatik. 0-3 etapak eta Beronen ereduak EH Bildurentzat berebiziko garrantzia du. 0-3 etapari begirako eskaintzan aurrera edo atzera egiteak umeari eragiteaz gain, emakumeoi eta nola ez gizarte eredu oso bati eragiten diolako. Eta gure ustez, administrazio publikoa inplikatu egin behar da arlo hontan ere. Eta ikusten ari garena da, azken urteotan ez dela implikazio handiegirik egon hezkuntza sailaren aldetik. Eta aurreskolak partzuergoa, denboraren poderioz, bazter batean geratzen hasia dela. Egungo gizartearen beharretara egokitzea eta hobekuntzak txertatzen joan beharrean. Matrikulazio aldiak nahiko eskutuan egiten dira. Ez da kanpaina komunikatibo sendorik egiten. Beste guztien matrikulazio aldiak ez du zerrikusirik aurreskolen matrikulazio aldiarekin eta horrek familiak despistatzen ditu. Kuotak oso garestiak dira. 5 orduko kuota 160 euro ordaintzen da eta 8 ordu arteko kuota 208 euro. Zergatik ez dira familien errentaren araberakoak horrela progresibotasunean sakonduz? Zergatik ez da bi ordutegi horien tarteko beste ordutegi bat ezartzen familiei errestasunak emateko? Noski, beti ere umen hezkuntza kalitatea ardatz izan da. Aurrekuotak 148 eurokoa dira eta gainera ezaizkie familiei itzultzen baja hartzen badute. Beken sistema ere ez dago gainerako sare publikoko sistema berarekin batera. Zergatik ez da sistema bera edo antzekoa ezartzen? 2013-2014 ikasturteko matrikulazio datua 2011-2012 ikasturtearekin alderatzen baditugu, 400 gutxiago matrikulatu dira. Eta 2010-2011 ikasturtearekin alderatzen baditugu berriz, 600 gutxiago horre dakartzan ondorio eskorrekin. 2015-2016 aurrekontuetan 3.215.000 euro gutxiago aurreikusi dira hezkuntza sailaren aldetik. Urte berean 8.200 plaza eskaini dira, baina hauetatik 4.756 plaza jada betea daude. Azaroa zeiko datua da hau, eta otzailerako 5.314 aurreikusten dira. Guk plazak eskaintzeaz gain, plazetara sarbide erraztu eta bermatu ere nahi dugu. Esan baita be, EH Bilduren ekimenez 2014ko ekainean ondorengo proposamena onartu zela. Ahalik eta epe laburrenea matrikulazio irizpideak familien egoera eta beharretara egokitzea. Besteak beste, zerbitzu publiko honek dituen kuotak familien diruzarrera eta ordutegien araberako beharretara egokituz, progresibitatean oinarrituz. Horretarako gaur egun dagoen goiko kuota muga bezala hartuaz eta orain arteko ordutegi aukeraketan tarteko ordutegia txertatuz. Horregatik guztiagatik, aurreskola partzuergoan EH Bilduko ordezkariok ondorengo eskakizunak helaraziko dizkiogu partzuergoko zuzendaritzari eta hezkuntza sailari. Batzar nagusian 2015ko aurrekontuen onarpena bertan bera uzteko, erretiratzeko. Hausnarketa serio eta zorrotz bat egiteko, etorkizunea begirakoa eta aurreskola partzuergoan murrizketari planteatuko ez duen aurrekontu bat birdefinitzeko. Baina batez ere, hausnarketa horretan eta aurrekontu berrietan legebiltzarrean onartu zen kuoten sistema berria indarrean jartzeko behar diren egokitzapenak egiteko. Horrela, familien eta gizartearen beharrei erantzunez, matrikulazio sistema berraztertu eta hobekuntza txertatzeko. Eta beharra dauden eremuetan plaza berriak sortzeari bideak irekitzeko.